Bueno, zertze behin, hementxe, bizikletan erekin, gaurkoan aldiz, Leitzan aurkitzen gara, Leitzak justo, Leitzako plazaolak duen geltokian, naturbideaken geltoki honetan, eta etapa berri bateria aurre egiteko. Kasu honetan Leitzatik hasi eta Lekunberrirako etapa ingo dugu, badakigu mantenu lanetan daudela bide honetan, beraz, seguraski ezingo dugu bide guziko grabaketarik egin, zenen ezingo dugu bide guzia dena bizikletaz egin, baino bai aietuko gara Lekunberrira eta bueno, beti egiten dugun bezala irudiak eskainiko dizkizuegu eta bertako informazioa eta emateko aukerare izanen dugu. Orduan, denborari galdu gabe, beti egiten dugun bezala, nila kaskoa prest dut, bizikleta ere bai, hasi que bideak uzten diguna egingo dugu, hasi que guazen. Bueno, David, eskerrik asko nerekin elkartzagatik hemen. Ikusten duzun bezala, denekin berdina erraten diot, eskutan dut txirrindula eta jantzia nago. Honek badu arrazoi bat, hemen ibilki naiz, Nafarroa inguruan, eskaintzen dizkiguten bidea, bizikletan ibiltzeko bidea eskaintzen dizkiguten txokoak ezagutzen, eta momentu honetan Leitzan dago, ez? Eta, bueno, Leitza zeinek baino hobekigo, eta igual zuk esplikatzen aldeazu, aurkeztu zure burua, eta esplikatu haber zer den Leitza zuretzako, edo zer eskaintzen alduzun, zerrat alduzun Leitzari buruz. Bueno, ni David naiz, legegintzaldi honetan Leitzako alkate, izatea jokitu zait, eta Leitzari buruz, esango nuke hasteko toki aproposa aukeratu zula etortzeko, eta baita bizikletatekin ere, oinezkoentzako ere noski toki bikaina da, baina honek herriak berak ematen ditu aukera batzuk. Leitzan ikusten nahiko herri ezagune da, gauza askongatik, herri kirola dela, eta hizkuntza dela, eta kultura, baina besteak beste, badu beste baliabide bat, plazaola trenbidea esaterako, naturbidea, bizikletekin ibiltzeko. Herri landa herri bada, landa eremukoa, rurala esan dezagon, baina aldi beren industriala ere bai, eta esan dezagon bizimodu modernoan guztiz barneratua daukena. Eta aukera asko ematen dituna bizitzeko noski, ongi bizitzeko, eta aisialdirako ere bai, orduan bertakoentzako da leku bikaina esango nuke, baina kanpotik etorri nahi duen edo zeinentzako, oinez edo kotxez edo bizikletaz, herri bikaina eta aukera asko ematen dituna. Hori da, zuk erran duzu, ez? Hemen aukera honitz ematen du, bisitarientzat, turismoa dago, ez? Plazaola aipatu duzu, hortan nago ni, hemen plazaolako ibilbide desberdinak ezagutzeko. Zerraten aldiazu batez ere Leitzako hemengo inguruko plazaolako ibilbideari buruz, edo ze aipatzen alduzu, ze ezaguarri esanguratxo aipatuko zenituen plazaolari buruz hemen Leitzan? Plazaola gaur egun naturbidea da, egia da badauka alderdi historiko bat ez da, goz historiko bat delako, badauzka urte desente, 100 urte baino gehiago bai, irikizenetik, itxizenetik beste 60 bat urte edo, eta gaur egun naturbide bihurtuta ez da. Orduan, da toki bat esan dezagun eskualdea bera pixkat lotzen duna, lotzen gaitu beste herri batzuekin, eta herrian bertan ere zati luze bat daukanak, kilometro desente, hemendik Lekunberrira 14 kilometro bat dauzkagu, hemendik Andoainera beste 25, naturbidea trenbide bat izan zenez nahiko zelaie da, horrek esan nahi du erosoa dela ibiltzeko, eta bizikletaz ere noski, eta gero natur ingurune batean kokatua, orduan herrian bertan dago, herritik bertatik pasatzen da, orduan herria ezautzeko aukera politare bada, herria bera bere kaskoa, baina gero aldi beren, inguruko natura eta mendia ere, bertatik oso hortxe dago ez da kokatua. Orduan, erosoa da, atsegina, polita eta, zegi esan diteken, noski torri diteke eraguztitako erabiltzaileek daude hemen, kirola fuerte egin dutenak ere torri ditezke, baina, soabe eta lasai bidedunak ere bai.
Orduan, bueno, afizioa daukana gorako gauzekin eta, Hori galdetu arnitzun, ez? Azkenean horrek ere bai, bisitariak eta turismoa ere horrek ere erakartzen du eta Leitza herriantzako, Leitzantzako eta eskualdeko herrientzako ere hori aberasgarria da, ez? Eskertzen du, ez, herriak? Bai, eskertzen da, bueno, alde batzit eta guretzako baliabide bat, bertan bizi garen nontzako, baina gero, kanpotik etortzen da jende horrentzako ere, eta hemendik aldeginare egiten da, toki guztietan bezala, kanpotik jendea etorri da egin, berria ezautzera eta bisitatzera, eta orduan, horientzako ere da, baliabide bikaina, orduan guk eskertzen du, herriak eskertzen du, herriari onura bat ekartzen dio, hemendik beti izaten du, ez? Bultzatzen den turismoa ere izan behar du jasangarria, bueno, nik uste Plazaola bezalako naturbide batek horixe dauka, ez? Jasangarria dela, eta turismo mota jakin bat kulturala, jasangarria, kirolakin lotu ere bai, bueno, gu horrekin pozik gaude, nik uste sustapena ere alde hortatik dola, eta noski, eskartzen da, etortzen den jendea, ongi torri, noski. Suposatzen dut horrelako naturgune bat aldi oro jasotzen dituen bisitariekin eta hor mantentze lan bat egon barko litzatekela, ez, aldi oro, ez dakit hori aldez aurretik hor egontzareten lanean eta etorkizun batean ere bai, hori hobetzeko edo proiektu berriak dauden, jakin dut adibidez, hemen Leitzan, geltokia berritzeko edo egiteko proiektua dagoela, ez dakit martxan jarri den edo dagon? Bai, horralde batetik daukagu naturbidea bera eta mantendu behar dela. Horren hemen Nafarroko Gobernuak zuen bere garaien inbertsio handi bat azpiegitura prestatzeko eta moldatzeko, baina horrek urtetan ere behar du bere mantenimendu eta hor dau adostu beharreko zerbait, hortan gabiltza horrein lanean, ez? Esateko, bueno, noren ardura den, hau dena mantentzea. Gobernua da alde batetik, Plazaola partzuergoa, udalak, horren, bueno, hori egiten da, hobek kixi ordenatu beharra dago eta hortan ari gara lanean, beti baldintzatu inetan egoteko, eta sortzen dien eguneroko behar horiek eta moldaketak atoko konponketak egiteko. Eta gero bestea da, beste proiektu bat oso sendoa guretzako, oso potentea finantzieroki batez ere, eta da geltokia, horren Leitzak badauka, estazio edo geltoki zar bat, horren hori kanpotik berritu zen, 2008 urtean, 2022 urtean, Nafarroko Gobernuak zesio egin zion, 89 urterako Leitzeko udalari, Leitzeko udalak Europatik datorren eta gobernua eta federna hartzen diela laguntza batekin, hori berritu behar du. Horren lizitazioa oraintxe egina daukagu, eta hortik kontratazio bat egingo da, obra bat, aurten bukatzeko epe horrekin, eta 2026 urtean, kontzesio baten bitartez, zabalduko litzakeia, geltoki hori bihurtuko da, aterpetxe eta ostatu. Eta hortik aurrera, beste zerbitzu bat izango du herriak berak, bertan daulako, baina Plazaolako erabiltze guztientzako ere, beste toki bikain bat, hor gelditzeko, kafeat hartzeko, bazkaltzeko, edo baita lo egiteko ere. Ikusten da, ez, azkenean, kaso honetan hemen Leitzan zurekin ari gara hitz egiten, apostu egiten duzuela, ez, hori ere aldi oro berritzeko eta horrek ekartzen alduen onura, ez, herriarentzako, ez, ekonomia pixko bat ere bai sustatzeko eta mugitzeko, suposatzen dut ere Leitzako biztanleria horren alde dagola, ez? Azkenean, herriaren garapenerako asko egin dituzke eta horietako bada, solako naturbide bat esate baterako, asustatu, bultzatu, berritu, moldatu, eta igual baliabide eta zerbitzu berriak ere jarri. Apostua hori da, horren herriak eskartzen du, herritarrek ere bai noski, eta egoera sozioekonomikoan ere nolabaiteko ekarpen txiki bat ere egiten du, lanposturen bat ere sortuko da, jendea etorriko da, etortzen jende horrek ere, herria ezagutzaz gainera, hemen bazkaldu eta lo edo egiten baldin badu, herriaren zetare onura bat izaten da, alde guztietatik ikusita, printzipioz gauza interesgarria da. Plazaolako ezaugarri eta, hemen Leitzan, okerrez banago ez dakit egia den zuk niri zuzendu, Leitzatik ez dakit Ugitze alderako zatia edo Lekunberrira tunela pasatzen da, tunel bat dago edo nate etortzeko bat dago. Bai. Eta hor, tunela horrek berezitasun nabarmen bat dauka, edo ez da, igual oker nago, baina ez da luzeenetariko bat, edo ez da Leitzarekin lotura duen bat? Bai, bada tunel bat oso luzea, 2 kilometro terdiko austotoain buruzarin ez, baina oso luzea, Lekunberri eta Leitza artean dagoena. Hori, obra batzuk eta inbardia hori ere hobetzeko, horiek ere, hori da lehen komentatu duna, ez da, tunel batzuk daude asko, tunel asko, horiek ere berritu behar dira, eta hori bereziki luzea da.
Baina, bueno, tunelek badituzte bere argiak ere, horren, bueno, Hori da. sartzen denak, ez du kezkarik izan behar, argi ere izango du, baina, bueno, bere izitasunetako bat, hori da, bai, tunel asko dagoela, eta Leitzak horretaz aparte, erranten alduzu ze mugimendu, ze ekimen antolatze ditu bizikletarekin zerikusia, horretaz aparte badu bertzelako ekitaldirik antolatzen duela edo hemen Leitzan? bai, izaten da, Leitzulia izeneko mendiko bizikletako martxa bat, 42 kilometrokoa, herrianen plazan bertan hasten dena, eta bukatu ere plazan bukatzen dena, horren parte hartze zabal batekin, eta, bueno, goiz batez egiten da, eta, bueno, oso gauza interesgarria da, bueno, Leitzako parajak ere ezagutzeko, kasu honetan ja, mendiko bizikleta da, mendia sartu behar da, eta exigentago dira ez da edozinek egiteko, baina, bueno, jende asko tortzen da parte hartzera, ez da kompetizio huts bat, martxa badan, baita esan dezagun, eta, bueno, goza polita da, urte batzuk ja badauzka, ongi ateratzen da, eta, bueno, hori urtero antolatzen da, ez? Bai, eta beste karpen bat egiten dio herriari. Ongi da. Ja pixko bat sakonduz zurekin gaudela, pertsonalki Daviduk bizikletarekin ze lotura izaten alduzu edo erabiltzen duzu, afizioa daukazu? Beitu, erabili izan dut ez asko, eta horrein dela gutxi bat erosi nun elektrikoa batez ere erabiltzeko herritik herrira ibiltzeko. Eta batez ere, bueno, kotxea hartzeko aitzaki ere kentzeko. Askotan hemen kotxa asko erabiltzen da, herrian bertan, eta ni uste oinez egin ditekena, oinez egin diteke, eta besta bizikleta badela hortarako, kirola egitaz aparte ere, bueno, beste erabila hori badaukan ere kasun, batez ere hori da, baina, bueno, Plaza London ere bizi naiz, eta gure etxean ere, badago ohitura tarteka bizikleta hartu, eta Plaza Langorata ere ibiltzeko oso erosoa da. Aukera ematen du, ez? Plaza Ola arran dugu, igual bideratua dago gehiago familia, lasaiago ibiltzeko, aipatu duzu Leitzulia dira, bertze mota bateko, ez dakit, bisitariak ekartzen ditu, pentsatu nahi dut hemen ikusita ze lotura egital dugun, ez? Gipuzkoarekin lotzen dugu, Nafarroako bertzelako eskualde bateri Basaburua, ingurua ere bai hor dugu, errepideko bizikletarekin ibiltzeko aukera dago ere, bai? Bai, eta badago baita ere aurrera elkarteak badauka horrek ja urte gutxi dauzka. Garai bat izan zen hemen txirrindulari taldea, desegin zen, eta horrein ere badago talde bat, gazte batzuk furte dabiltzana, aurrera elkarteak, eta hori ere badago, Leitzulia badaukago, Plaza Ola, norberak egiten duen erabilera, eta gainera aurrerako talde haure badabil, eta hori ere ekimen interesgarria izan da, azkeneko urteetan martxan jarri dena. Eskerrik asko eman dizkiazun informazio guztiagatik, erran bezala, bai Leitzatik Lekunberrirako bidea hartuko dut, ikusiko dut aber zer moduz bideak erran duzun 14 kilometroko ez, Lekunberrirako bidea, beraz, bertzerik gabe, aukera emango dizu, zerbait ere aipatu nahiko balin bazenun, antzi balin bazaizu edo hola aldarrikapen bat egin nahi balin baduzu, emate dizut hitza eta zuria zukerran nahi balin baduzu zerbait ere? Bueno, hoxe zu gaur etorri zaren bezalaxe, hau ikusten duen beste dozeini izango nioke etortzeko lasai, eta hemen aukeran daukala, zelaien ibiltzea, aldapan gora, aldapan bera, menu osoa eduki dezake eta etorri daia, eta zu bezala disfrutu bezala. Seguro, baietz, hor gelditzen da, erran bezala eskerrik asko, eta ikusiko zaitu noiz baitere hemen, eta aipatuko dizut abertzer moduz eman zaiten, hemengo inguruko ibilbideak, eta errango dizut, beraz eskerrik asko nerekin elkartzat. Oso eskerrik asko zuei. Edarte. Hemen plaza atzean uzten dut, eta erran bezala Leitzatik ateriko naiz Lekunberrira. A ber, kartelak ikusteko, hor ikusten dut kartel bat. Plaza Ola, naturbidea. Hortxe geldituko naiz ikusteko, zuek ikusteko. A ber. Hortxik. Venga. Guazen. Apa, venga. Lekunberrira. Plaza Ola. Hemen behintzat herrian markatua dago. Aber gero, antzinera segitzen duen bideak markatua berdin-berdin. Venga.
Hemen ere segitzeu marka, edozein bide gurutzetan, marka. Hemen eskuinetik izango da, malda dugu. Egunon, Elena, egunon eta eskerrik asko hitzorduan erekin hemen egiteatikan. Egia erran, ikusten baldin baduzu, txirrindulariz jantzia nago, esplikatze dizut, ibilki naiz Nafarroako txoko desberdinetatikan biziketan ibiltzen eta txoko desberdinak ezagutzen, eta kasu honetan Leitzan aurkitzen gara, baina ez gaude herrian, baizik eta gaude hemengo eraikin honen barrenean. Bueno, pues azaldu zure, presentatu zure burua eta gero ere bai erran zergatik gelditu gara hemen. Bai, ni Elena Irigoyen naiz, Ederna Lurreko teknikaria, eta gaur gaude Mimukai zentroan. Herrian gaude, industria egunen hasieran, baina herrian oso gertu, eta espazio hau orain dela urte bat inauguratu egin genuen, eta da lan egiteko espazio bat, ideia sortzeko espazio bat, elkarrekin lan egiteko espazio bat, formakuntza eskaintzeko espazio bat, bilerak egiteko espazio bat, espazio zabala da, udalak eskuratu zuen bere momentuan, nolabait garapen ekonomikorako zeunden beharrak asetzeko hemendiken, ez? Hasita Nafarroan sareak Doneste betik eskaintzen du zerbitzua, baina hemen ez egon zerbitzua, eta hemendiken eskaintzen da gaur egun, formakuntza gelarik ez zeunden, egokiak, eta guen dauzkegu hemen, dauzkegu lau bulegoak eta enpresak erabili dezakete alokairuan, eta gero dauk espazio zabala, jendea lan egiteko behar duena hemen dauke ez. Hoi da Mimukai espazioa, eta hemendiken sortu nahi ditugun formakuntzak eta hoi dena. Irran dizut, ez? Txirrindulariz jantzia nagola, eta hemen nago Leitza kasu honetan badakigu txirrindularekin lotuta izaten alditula horrelako baliabidea, gauzak, aldiz plazaola dugu horrez, Andoainetik hasitako lehenagoko tren baten bidea baliatuz, guk baztan bidasoan ere izan dugu horrelako antzekotasun bat zerbait. Zer aipatzen alduzu plazaolak, zer ikusi izaten aldu Leitzakin zer ikusia, edo zer daukagu lotura egiten alduguna plazaola eta Leitzakin? Noski, plazaola naturbidea sortu zenetik, garapen ekonomiko bat sortu zen horren inguruan, ez? Mehatzeak ustiatzeko sortu zen, baino Leitzatik abiatzen zen, hor mugan Gipuzkoatik, jaisten zen materiala Andoain aldera, eta gero trena hemen izatea, movimentua sortu zen, konektatzen zielako Iruña eta Donosti bere garaian. Hor nik uste dut egon zaretela maitena plazaolako kudeatzailearekin, bera kontatuko zuen hobeto ez, baina uste dut 1940 hamarkadaraino egon zen martxan. Hor plazaola trena mugimentua sortu zuen, baina igual hemen aldaketa potentena izan duela Baierrian izan dela papelera, hemen txeraukigu Sarrio ditzen dugu papelera, gaur egun Lekta taldekoa da papelera, momentu honetan 330 pertsona daude bertan lanean, eta da Leitzako motorra izan da, eta da gaur egun motorra. Baldintzak nekazaritzakin, beltzetxarekin, hemen zegoenakin, lan baldintzak hobeak dira, eta jarraitzen die onak izaten, orduan hau da pixkoat motorra ez. Eta momentuz mantentzen da, kanpotik torritako enpresa gara, baina mantentzen da, eta jarraitzen du motorra izaten. Eta gero turismoarekin Leitzan egia esan, Lekunberrekin konparatuta berandugo hasi zan bere garapena, ez? Ni lanean sartu nintzenean, bakarrik zeuden 3 landatxak eta hostel bat okarrez banao. Ez egon hain irekia, autobia
egin zenean pixkoat ireki izan gehiago kanpora, ez? Baina, hemen mugimentua zen, baserri desente, hemen 100 inguru baserriak daude, aktibitatea gaur egun ez da garai hortan zegona, ez? Baina ondoren ireki izan plazara nik uste dut izan zela aitzaki garrantzitsu bat, Leitza herria irekitzeko turismorako, ez? Eta gero beste hito bat garrantzitsua Leitza turismo garapenerako izan da, Alde Zaharra oso ederra dauka, eta mantentzen da garai baten zan bezala, eta pelikula asko grabatu dira hemen. Eta horri izan da pixkoat motorra turistikoa, txirrindurak baita, baino nik gehiago esango nuke zinen espazio hori, oso ezaguna dintzen da horregatik. Eta, gaur egun alojamendu desente da. Garapen turistikoa izan da gehiago alojamentuen bitartez, ez? Noski daude zerbitzuak, dendak eta jatetxek eta hola, baina izan da pixkoat alojamendua. Zuk erran duzu Zedernako langilea zarela. Zedernak ze lotura doze parte hartzen du adibidez proiektuak, bizikletarekin zerikusia dituen proiektuak, plazaolarekin zerbait ere landu duen edo inguruko bertzelako zerbaitetan parte hartu duen, igual gehiago txirrindularitzarekin edo turismo horrekin lotua dagona. Bai, azken finean, Zederna Garalurren lana bertan da, hiru proiektu nagusia izan ditu betidanik, bata ekintzailetza, sortzen dien negozioak lagundu, beste bat da Europako fondoak, Europako funtsak landa garapeneko programak hor kudeatu, eta gero baita da udalekin ondoan egon eta haien proiektuak laguntzen garatzen, ez? Orduan, Zederna Garalur eta gero Plazaola turismo arloan izan dira eskualde hontako entidade nagusiak garapen ekonomikorako, ez? Eta, ondoan bulegoa konpartitzen du Plazaolan, oso ondoan egon gara beti, ez? Eta, Plazaolatik, Partzuergotik bultzatzen dien proiektuak gu laguntzen dugu baita aldegune horrian eta haiek guri, ez? Hor, adibide bat, guain Plazaolan inguruan garrantzitsuak die geltokiak, gune bezala, ez? Eremu hontan daude 4 geltokiak, Leitzekoa, Uitzikoa, Lekunberrikoa eta Latasakoa. Lekunberrikoa izan zen gehiena berreskuratu izana, gaur egun Partzuergoa eta gure bulegoak eta turismoko bulegoak baita badaude. Eta Latasako proiektua adibidez eta Leitzeko proiektuak hasieratik gaude hor lanean, ez? Ni oroitzen naiz, sartu nintzenean Leitzeko geltokiko proiektua hor zegoen hasi ginen hor lantzen, baina Plazaolerekin batera, ez? Eta Latasako proiektua, denda jatetxea, hor bizikletan lokairua, baita hor lan egin dugu udalarekin eta Plazaolarekin, ze, guk baita laguntzen digu udalei diru laguntzak bilatzen, tramiteak, bertza aukera finanziazioak dauden, proiektu forma ematen, ezagutzen beste eredu desberdinak eta hori martxan jartzen baita montatzeko proiektua, ez? Laguntzen digun bizkoat proiektua montatzen. Eta hortan bai, eta gero, Plazaolak izan duen Ederbidea proiektua, Trailgrazer proiektua, hortan baita saiatu gara laguntzen. Turismoa solastu dugu, erran duzu turismoa saiatu zaretela lehenago igual ez zeukala hainbertze, baina gaur egun ez turismoa bultzatzen da, ikusten da, ez dakit jakingo duzun edo ez, baina ikusten da, ez, gero eta turismoa, bizikletarekin zerikusia duen turismoa, gero eta gehiago etortzen dela, ez, gune honetara edo zonalde honetara, ez? Bai, eta, adibidez, Leitzan momentu honetan, ostal batek baita eskaintzen du bizikletan alokairua, uste dut bakarrik bere bizilagun, ez dakit bakarrik egiten duen bere bezeroentzako, baina bai zerbitzu hori hasi dagoen dela gutxi eskaintzen, bai, nabaritzen da, Plazaolakin du horra postu potente txirrindularitzako turismoa erakartzeko. Hor daukegu reto bezala, erronka bezala, eskualde mailan, ez? Alojamendu asko garatu da, baina gero falta zaigu aktibitateak, ez? Hoi da erronka. Jendea etortzen denean, hemen geratzeko denbora gehiago, hemen konsumitzeko eta hemen ekonomia eragina izateko, ez? Eta ez izateko bakarrik toki bat doiteko eta Donostira guteko edo beste toki batzutan, ez? Eta hor daukegu, zerbitzutako enpresak erronka hori dago, ez? Baina, bai, hemengo turismo da familiarra asko, eta noski hemen daukegu naturbide oso ederra eta kilometro asko, eta hori erakargarria da
Bueno, erran duzu ez, erronka duzuela, bertako ekonomia sustatzeko eta hori egiteko, ze badakizue haber ze etorkizunari begira badago proiekturik, badago olako ekitaldirik antolatutzeko pentsatua dago, norbaitek hartu du horrelako lan bat egiteko ekitaldia eta ez, igual bertara hurbildu arazteko, ari naiz batez ere bizikletarekin zerikusia dauzkaten horrelako ekitaldirik, badago etorkizun batean horri egiteko proposamenik edo? Guk gehien bat laguntzen dugu infrastruktura azpiegiturak martxan jartzen, ze azken finean turismorako hemen bultzada handia egin da alde batetik azpiegiturak, eta hori baitokatu zaigu guri, plazarekin eta udalarekin gehien bat, eta gero ekintzailetzan sartzen gara. Gero ekitaldi konkretuetan hoia saltzen da plazaola partzuergoa. Momentu batzuetan bai laguntzen dugu, baina hori da dinamizazioa, turismo dinamizaziorako haiek enkargatzen die gehien bat. Eta proiektu aldetikan etorkizunera begira, ez dakit, plazaolako bide berdea, naturbidea edori, badago proiekturik, hobekuntzarik edo obrarik egiteko edo zerbait ere badago? Ez dakit egon zareten maitenarekin, uste dut baietz, lehenengo neon nintzen berarekin, eta esaten zian, aurten da, ze, naturbidea berreskuratu da tramoka, urte asko behar izan die tramo horiek berreskuratzeko, uste dut gaur egun tramon bat igual ez dago, baina ja dago Iruñetik Donostira, baina, klaro, bere garaian bertan bera geratu zen tren zerbitzua, ura asko egiten duen eremu hontan, tunel asko daude, horren mantenimendu lana handia da, eta berrikuntza egin behar da erabat, ez. Momentu hontan, proiektu nagusia Leitzako geltokia da, nagusiktako bat, Zedernatik goain ari kudeatzen planes de desarrollo turístico en destino, esaten dana, badaude plan desberdinak, eta horren barrenean daudeko proiektu konkretu batzuk, geltokia da horietako bat, Latasako geltokian baita hobekuntza batzuk egiten, hor tramo batzuk mugikortasunerako baita idea begiratzen. Momentu honetan daude proiektu asko gauzatzen, baino zehaztasun gehiago maitenak eman dezake ni baino. Guazen pixko bat zerbait ere pertsonalagoa biziketaz ni txirrindulari jantzean nagoenez, zuk zure egunerokatasunan erabiltzen duzu bizikleta txikitatikan, ze afizio duzu, lotura duzu bizikletarekin? Ni ez hainbeste, hori aitortu behar dut, ondoan daukeu, baina nik gehiago naiz zapatillak jantzi eta menditiken jora gehiago dauket. Bai, biziketa hori beti dauket hor, baina kostatzen zait gehiago. Nik bertzerik gabe erran dizut, etorri naizela, ezagutuko pixko bat plazaola nola dagoen, batez ere hemen Leitzatik, Lekunberri, Latasako inguru hori ezagutzeko intentzioakin, antzi zaitze galdetu behar nuen, mierda, berriro hasiko naiz berriro egin nola. Erran dizuten bezala, ni txirrindulari jantzia nago, orduan ere intentzioa da orain ateriko naiz kanpora, ibiliko naiz plazaola, batez ere Leitzako ingurua ezagutuko eta ber zer moduz dago. Ez dakit zerbaitera aipatu nahi balin baduzu, azkenekoz, igual zerbaitera aldarrikatu nahi duzu, hemendikan probestuz hemen erekin zaudela eta informazio hori ematen duzula. Ez dakit zerbaitera antzi nahi duzu, zerbait gehiago aportatu nahi balin baduzu, guain erraten alduzu eta denak arituko dugu. Leitzekoetaz. Ez dakit ezagutzen dezun hemen Leitzan zer dagoen, ez kontatu dizuten ze eskaini, ze ikusi ezakezun, ze azken finean, naturbidea etortzen da mugatik 5 kilometro Leitzara, eta hemen egiten du buelta atzetiken, oso politia, izugarri politia, tunel asko daude, oso interesgarria da, eta gero herria ezagutzeko badaude guneko oso interesgarriak, plaza eta Aldizarra oso interesgarria, baina honik aipatuko dituzke bi negozio oso interesgarriak, direla 300 batka, ez dakit ezagutzen dezun, hori da Maite Perurena, Iñaki Perurenen arri jasotzen famatuaren alaba, eta dauke dende bat oso interesgarria bere markarekin, eta nolabait arri jasotze, eman dio beste buelta bat, txaleko gilea da bera, eta oso denda interesgarria da, eta bera Aldezarren dauke, plazan ondoan dauke negozioa. Eta gero baita beste bat oso interesgarria, Txokosfera, eta da Leitzeko neska bat, bere obradorea dauke eta bere dendatxoa.
eta egiten ditu txokolateekin marabillak. Bonboi oso bereziak, eta hori da, nik uste dut, bi deigarrienak bizkoat momentu honetan Leitzan daudenak, ez? Nik, barkatu, moztu bale maizut. Bueno, hori jakta hor errandiazun eta hor gelditzen den, bizikletan ibiliko naiz lehendabizi, eta gero denbora baldin badut, bisitatuko dut Leitza herria eta ikusten badut aukera balin badut horiek dastatzeko eta denda hori ikusteko, hor gelditzen da eta hola gelditzen naiz. Nire partetikan eskerrik asko eman didazun informazio guztiagatik, momentu seguraldiak laguntzen dit, momentu seguraldi ona da, eta erran bezala eskerrik asko nirekin elkartzeagatikan, eta informazioa aberasgarria, balioagarria, eta horrela bai disfrutatzen aldut nik hemengo parajeaz eta hemengo aukera ematen dizkian aktibidadeak egiteko, beraz eskerrik asko berriro eta ikusiko gogo elkar. Bai, songi. Hala, hementxe ari naiz, hasi dut Leitzatik bidia, baino, a ber, hauek, bikote honeri galdetu behar diot, a ber, haupa, bikote! Haupa! Jarriko naiz hemen zure eskuinan, Atxaldeon. Lekunberri aldera joateko hemendikan ongi joakin naiz? Bai, ongi zoaz, bai. Oaindikan puskatxo bat badaukezu, baina ondo zoaz. Bale, eta ez dut izango inolako problemarik hor bide gurutzeren batean edo galtzeko, ez? Ez dut uste, bide hau sortez oso erosoa da, hemendikan ibiltzeko, eta gainera duela gutxi Nafar gobernuko diru laguntza batzuekin konponketa batzuk egiten egon dira, beraz, bidea nik uste primeran daukazula. Bueno, orduan lagunduko didazue biek zatitxo hau, erosoago egiteko laguntza emango didazu, ezta? Home, konpainie behintzat, bai, ez iraitz emango ju konpainie pixkat. Bertakoak zarete? Bai, iraitz berez bai bertakoa eta ni baduela urte batzuk ona etorria, bai. Ez naiz presentatu, ez naiz aurkeztu, nire izena Ibai da, zure izena da? Ni Aintzane. Aintzane, plazer bat, eskerrak harrapatu nahi zen zuekin hemen. Hoixe. Zego haintxe Lekunberri bidean nago. Eta ikusten dut, prestatuta zaudetela, ez? Bizikletakin ibiltzeko eta... Ohitura duzute bizikletan ibiltzeko? Egia esan gustatzen zaigu, beti naturarekin kontaktua edukitzeko bide polita da, eta Leitzan mendia ondoan edukita, azkenean bizikletak joko handia ematen du, ingurua bisitatu eta ezagutzeko. Hori da, lasai, ez? Plazaolan gaude eta plazaolak ematen digu aukera hori, lasai, ez? Bakarka edo familiakin ere bai, nondik da? Aurreraka. Familiakin eta ez, lasai, ibiltzeko horrelako gune leku polit batean. Hori da, begira ikusi, korrikalariak ere biltzen dira. Jupa, paseoan ere bai, egia esan, ingurua oso lasaia da, naturaz disfrutatzeko aukera handia eskaintzen du, udan freskura galantan gustora ibiltzen da hemen, eta orduan, bai, kirola egiteko erabiltzen da eta isirako ere bai. Ikusten dute hemen ere bai, tunelak daudela, ez? Egon du naiz, Baztan bidasoako bide berdea bezala, han ere trenarekin lotuta zegoen ibilbide bat. Hemen tunela. Bai. Egunon. Haupa. Oantxe ez dugu deus ikusten, hasi que tunelatik aterita. Hemen badaude tunel batzuk argia daukatena eta bertze batzuk ez daukatena. Hori, badakizu zergatik handen? Igual distantziagatik edo. Adibidez, tunel honek argia berez izan badauka, baina ez dakit jabetu zaren
argia piztekoak eta lekuz mugituta zeuden, batzuetan, gertatu izan da igual, kableren bat, kendu edo, eta argirik gabe gelditu, orduan garrantzitsua da hori ez, guztiona dena ongi mantentzea, gero denok disfrutatu dezagun, ez da? Baina berez, tunel guztiak argiztatuak daude, txikiak izan ezik. Eta, ikusten dut, bizikletakin prestatuta zaudetela, okerrez banago, bizikleta hori, bizikleta elektrika bat da, suabe ibiltzeko, nola da, afizioa duzu ibiltzeko eta horrela. Begira, gustora esango nizuke, fisikoa badaukadala, bizikleta hori izan gabe, hemen dauden menditontor guztietara igotzeko, baina ez da kasua. Eta bizikleta elektrikoak aukera ematen dit, nahi dudan puntetara iristeko. Eta esan dizudan bezala, ni berez, beste herri batetik etorria naiz durela urte batzuk, eta bizikleta elektrikoarekin eta bikotearekin aukera izaten dut, txoko eta leku ez ezagun asko ezagutzeko. Orduan niretzako, oso ongi dago, bai. Eta horretaz aparte, bizikleta hemen Plaza Holan, ibiliaz aparte, bikotekideekin erranduzu ere bai, bertzelako kirolik, mendian, oinez, ibili eta horrelako gauzak praktikatzen duzue? Saiatzen gara, nahiko familia aktiboa gara, baita kuadrilla ere, orduan mendi inguruan eta ibiltzeko itxura badaukagu, bikoteak, noizbehinka ultratrailak ere korri izan ditu edo parte hartu izan du. Leitzan bertan Euskal Herria mendierronka ultra antolatzen da. Eta horrek ere herrian animatu du, ezta? Jende asko, bertan parte hartu eta oso giro polita sortzen da. Bai herrian eta bai eskualde mailan. Hor, bizikletarekin sortzen duen turismoa eta horretaz aparte, galdetu dut hortik, horrelako ekitaldiak antolatzen dire. Kasu honetan Leitzak erranduzun bezala, mendi lasterketa bat antolatzen dute. Horrek ere, nahiko bisitari ekartzen ditu, honate Leitzara. Berez, herria eta ingurua bisitatua da, orokorrean jendeak gerturatzeko joera izaten du, baina justu mendi erronkako egun horretan, eskualde mailan 500 bolondrez baina gehiago mugitzen dira, eta Dortxaletan 550 korrikalari baina gehiago elkartzen dira. Iepe. Horri gehitu, orokorrean ez direla bakarrik etortzen, asko bere familiekin edo lagunekin, eta hori egia esan, mugimendu askoko eguna izaten da bai. Hor, Euskal Herria mendie, zakit nola deitzen den, baina ez da Euskal Herria mendie erronka hola deitzen da. Hori da, bai. Gero, irakurri dut ere bai, bertzelako erronka bat, abertzuk badakizun, LHL erronka zer da, nik ez dakit zer den. Begira, mendi erronka 2 urtez etzen antolatzerik izan, pandemia tarteko. Eta orduan, bertan parte hartzen zuten bi lagunek, horien artean bikotea eta kuadrillako beste mutil bat, gogoa zeukaten eta faltan botatzen zuten zer edo zer egitea, eta planteatu zuten Lintzatik 3 erregen mailara igo eta handikan Leitzara itzultzea. Ostras! Bai. Hori da erronka, Erronka. Baina esan zuten, behin egiten hasita, guazen, ez? Zentzu handiago bat ematea. Eta orduan, kuadrillakoei edo planteatu ziguten, ia lagunduko genukeen edo zer irudituko litzaiguken erronka inklusibo bat egitea. Eta orduan, martxan jarri ginen, familia batekin hitz egin genuen, berez asmoa bazen, erronka hortatikan lortzen zen etekin ekonomikoa familia horri bideratzea, baina familia horrek asko aberastu zigun bere begirada eta ikuspegiarekin, behar bereziko alaba daukate, eta oso eskertuak esan ziguten beraiengan edo zentratu partez
egokiagoa edo aberasgarriagoa litzatekeela guztientzat, inklusio hori herrian landu hori da, ez? Herriari eskaintzea. Eta hortan hasi ginen, orduan, LHLek hor hartu zuen benetako zentzua eta norabidea, eta hori, kilometro guzti horiek egin zituzte, uste dut 28 ordutan. Osea, hori noiz egi bihurtu zen erronka hori egin da? Bai, 2021an egin zen. 21an egin zen, hori da, bai. Lintzatik hasi, 3 errege mailara igo, jaitsi eta gero Leitzara. Horixe da. Dena lasterka. Dena korrika. Korrika? Korrika edo oinez ere bai, azken finean, kilometro gehienak bide lagunez lagunduak egin zituzten. Bai, Gorka Zubeldiak parte hartu zuen, Kemen taldeak ere bai, Kemen taldea ez dakit ezagutzen duzu, baina bada, Gipuzkoan lan egiten duen talde bolondrez bat, eta mendia irisgarri egiteko, badauzkate jendea mendira gerturatzeko behar bereziak edo aniztasun funtzional kasu konkretuak dauzkatenak mendira gerturatzeko eramaten dituzte, ez dakit oso ongi nola deitzen diren, baina garraiatzeko aulki berezi batzuk. Jolet deitzen da, uste dut horrelako nik, aukera izan nuen horrelako talde batekin parte hartzeko mendigaiur batera igotzeko. Eta horrelako, zuk erranduztuna horrelako karro antzeko bat edo... Ez, 4-5 lagunen artean, hori da. Bai, eta esperientzia egia esan zoragarria izan zen, herriak parte hartu zuen ere bai, ez? Oso ekimen parte hartzailea izan da, bai eskola, bai instituto, aurre eskola, okile, jubilatu elkarteak, askabetza elkartea, udala, jende asko eta eragile asko kanpoan utziko dut eta barkamena eskatzen dut horregatik, Bueno, zaila izango da, seguraski horratzetik jende pila bat egongo zen, hau dena errealidade bihurtzen, eta, kasi ezinezkoa da, kasi deneken izenak erratzea, ez? Baina... Ze ekimen polita, ez da? Asko ikasi genuen, asko aberastu ginen zentzu horretan, eta orain saiatzen garena bada, eragile bezala, herrian zerbait egiten denean edo, inklusio eta irisgarritasunaren betaurreko horiek ere, jaztea gogorarazi egiten dugu, guk dakigunaren abia puntutik, azken finean guk ere ez dugu gaia kontrolatzen, ez gara brezilaria gai horren inguruan, orduan, alden enean gure ekarpen txikiak egiten saiatzen gara. Ze ongi, konturatu baldin bazarete, pasatu dugu oraintxe bertan, tunel luze bat, pentsatu nahi dut, hau, ezakiz badakizuen edo ez, baina tunel hau da Plaza Olan aurkitu galdugun tunelik luzeena? Hau ez da? Hau ez da. Luzeena, nik gustora laguntzen dizute, tartetxo honetan, baina gero herrira itzultzen naizenean, agurtu eta lekumerrirako bidean utziko zaitut eta hortxe harrapatuko duzu tunelik luzeena. Ikusi dut, zati batzutan, kartel batzuk daudela, obrak eta egingo dituztela, ez dakize nola moldatuko naizen, baina, ikusiko dut, modu batean edo bertzean, aietuko naiz. Hau dena da, Leitza da, oraindik? Hau dena Leitza da, bai. Hau dena Leitza da. Gezurra bat dirudi ere, ez da? Tarte bat eramaten dugu ja bizikletan, baina, karo, Lazaolak bere funtzioa bere garaian, trenaren ibilbidea izanik, paldak harrapatu behar zituen behar bezala, eta orduan oraingoz herria inguratu egin dugu, da bista hau zoragarria da. Biraze sortean nik ere bai, zuekin arrautzia hemen bidian, eta horrelako gauza polit bat, ez nola herrian laguntza pertsona batentza, gero nola erronkak jendeatze prest dagoen, parte hartzeko eta erronkak egiteko, informazio hori oso aberasgarria, pila bat enteratzen ari naiz horrelako egiten ari naizen bidai honetan, azkenean ikusten dut herri txiki bakoitzean horrelako gauza pila daudela eta... Zentzu horretan adibidez, lehen galdetu didazunean ongi ekipatuta goazela, ez? Gure kasuan, niri adibidez, bizikleta elektrikoak aukera berezi bat eskaintzen dit, ez? Mendi tontorrera iristeko. Claro. Baina, badaude beste pertsona batzuk,
beraien beharrak direla eta baliabide hontaz gain beste zerbait ere gehiago behar dutenak, ez? Eta hori da falta dena. Kontutan hartzea eta behar horiei erantzun bat ematea. Bizikleta ez dakit beharrezkoak direnak alokairuan jartzeko aukera edo beste ikuspegi hori ere horrelako gaietan kontutan izatea. Bai, ze ongi. Bueno, pues bikote, eskerrik asko zati hau niri laguntzagatik, ez dakitzuek hemen segidan ja errandidazuenagatik, herrira hartuko duzue buelta, gaurkoa ja egina zuek edo nola? Bueno, ez dakit nik seguraskoan bai, eta aurrak ere bai herrian dauzkagu, orduan saiatzen gara egunero tartetxo bat hartzen, zerbait esadizudana paseo bat dela, edo mendian ibiltzea dela, baina gero ere familia eta aurrak herrian dauzkagu eta horien gana ere jaitsiko gara. Zuek bertako herritarrak izakita, hemen udaran suposatzen dut, nabarituko duzuela, ez? Bisitari pila bat etortzen direla. Bai, eguraldi onarekin gero arte. Bai, gero gainera, etortzen den jendearekin beti izaten duzu, ez? Hartu eman txiki bat, azkenean herri txiki bat gara, leitzak hirurehun biztanle dauzka. Eta, potetxo bat hartzera joaten zarenean edo, jendea batzuetan gerturatzen bada hitz egitera edo. Eta bai somatu dugu azken boladan, guregana gerturatzen jende asko, badator gure klimaz disfrutatzera. Uda garaian batez ere, itzala, freskura, eta askok eskertzen dute baita euria egin dezan egunen batean edo beste. Faltan bai? Bueno, pues hortxe gelditzen da, ezakit zerbait ere gehiago aipatu nahiko zenuke, zerbait ahaztua edo aldarrikapen bat egin nahiko baldin bat zenuen, hor agertuko da eta aditzen duenak hor geldituko da. Orduan ez dakit zerbait ere aipatu nahi baldin baduzu, ze uste dut ja segidan ja zuek bertze bide bat hartuko duzutela. Orduan hitza zuria da zerbait aipatu nahi baldin baduzu. Deus ere ez, begira gaurko arratsaldean paseo polita egin dugula, plazer badela gure ingurua eta ezagutu nahi duenari azaltzea, eta aldi berean ere hori ez, inklusioa eta irisgarritasunaren gaia ere ukitu dugu, eta horrezan pentsatu ezagatik ere denok daukagula zer egina, bakoitzak gure harritxo txiki hori jartzen baldin badugu, eta hori, eta jarrai dezagula disfrutatzen albezela, bizitzaz eta naturaz eta plaza olaz ere bai. Hortxe, guantxe tunelatik ateriko naiz, edo ateriko gara, eta argi pixko batekin, hortxe gelditzen da, eskerrak eman bikote. Horixe da. Zuei, eta nik segituko dut Lekunberri aldera, haietzen naizen, eta zuei plazer bat, zuekin elkartzea, eta eman diazun informazio guztia horrengatik. Así que espero dut noizbait ere ikustea herrian barna edo nahi duzunean potetxo bat hartzen, así que horixe da, oso ongi. Eskerrik asko eta disfrutatu bidaiaz, gelditzen zaizun parajeaz. Hala, eskerrik asko, Aio, gero arte. Gero arte. Bueno, pues eskerrak bisita, eskerrak emandako informazio guztiakin, kasik bide erdia egin dut, baino ikusiko dugu horrantzinen ze aukera dauzkadan, eta bertzerik gabe utzi nazue pixkat arna sartzen eta segitu bideaz disfrutatzen.
Ari naiz ikusten ja etxe batzuk hurbil, eta suposatu nahi dut, ari naizela haietzen Lekunberrira, Leitzatik ateria, eta tramo hau ikusten da obratan egon direla edo ze zorua dago dena berriki zanpatua. Eta hor ikusten da azkenean aldi oro daudela mantentzen lanetan, ez? Hemen ere bai kartela, Lekunberri kilometro bat, hasik ja. Erran bezala, ari naiz Lekunberrira haietzen. Plaza Olako zati hau, nahiko interesgarria. Hemen ezkerretara, kotxea, eta ni. Ikusten da obrak egin dituztela hemen, ez dakit, igual uran kanalizazioa edo konpontzeko zeren hemen asfaltoa, zementoa da. A ber, xopa. Bukatzeko etapa. Eta hemen zer da, tunela? Tunela. Tunela, Plaza Olako laugarren tunela. Uste dut patzen zuela. Guantxe ez duzu edeus ikusiko, baina egia da, zuzena dela, eta ez dula argiri bihar zeren ikusten da. Ikusko duzu, ateri naiz kanpora, eta hemen ja Lekunberri ikusten dut. Ja, haietzen. Lekua dago, hemen obratan, erran duten bezala obratan daude. Eta guain irautsiko dizuet, hemen seguraski mendi zati bat erori izanen da. Hemen ikusten da obratan ibili diela. Hor, seguraski mendia hemen erori da. Eta hemen zatia, karreteraren pistaren zatia, moztua dago. Ni hor dikar. Eta hor dugu Lekunberri. Haundik etorri naiz, tunelateri, eta hemen dugu Lekunberri, hasik ja, hemen dikan haietuko naiz hori estaziora, Lekunberriko estaziora, eta gaurko etapa bukatzuta emango dugu, hasik, kartelen bat ikusten balin badugu, kartelan geldituko naiz, informazio pixko bat hartzeko, eta nik uste 5 minuton burun haietu naizela. Hemen paraleloki pasatzen ari naiz Lekunberriko herritik pasatzen da. Ikusten da, visualizatzen dut pixko bat nola izaten altzen trenan bidea, eta hemen ez hainbertze, baina igual hor hasieran bide estua eta nahiz eta guen dela urte pila bateko kontua izan, visualizatzen alduzu pixko bat nola izaten altzen hemengo. Hemen kartel bat dago, igual grabatuko dizuet kartela pixko bat, hemen txe. Lekunberri, naturbidea, Plaza Ola, Via Berde, ongi etorri. Horri ikusten da bide berdea itxita, baino dena idekita zegoen, hasi pasatu ahal izan du naiz. Eta uste dut horri uste dutela Lekunberriko hemengo geltokia, hasi jarriko dut kamaran eri begira, eta bukaera ikusiko duzuen erekin nola haietzen naizen. Hemen gurutzatu beharko dugu uste dut karretera zatitxo bat, eta listo. Gaurko egina.
Hementxe, stop, bidea, gurutzatu, kotxerik ez, antzinara segitu, hemen de. Opa, egunon. Kartelaz beteta dagoela hori ikusten da bai. Bueno, erran bezala, jaietu naiz geltokira, hemen geltoki zarra ostatu bezala dute jarria, hasi que hementxe jarriko naiz, kantina ikusiko duzu, atzean. Eta, bueno, pues erran bezala, gaurko etapa hemen bertan utziko dut. Ikusi duzuen bezala, Leitzatik Lekunberrirako bidea egin dut, Plaza Olako naturbidea. Eskerrak eman hor egontzaleten guzi argibideak ematen eta informazio guzia. Etapa oso aberazgarria izan da. Eta hemen Lekunberriko geltokia zarrean geldituko naiz. Hemen utziko zaituztet, beraz eskerrik asko hor egoteagatik berriro. Eta hurrengo etapan ikusiko dugu elkar. Gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.